Kaixo, ongi etorria, berreketen arteko eraginketak egiteko eskema hau jarraituko dugu. Eta gogoratu behar dugu lehenengo zer den berreketa bat. Nik baldin badut A ber N, egin badut A bider, A bider, A bider, A biderra, zenbat aldiz N aldiz. Adibidez, nik baldin badut 3 ber 4, egin beharko litzake 3 bider, 3 bider, 3 bider, 3, 4 aldiz, ber 4 delako. Beti ere, N 0 baina handiagoa baldin bada. Zer gertatzen da 0 baino txikiagoa bada, negatiboa denean, egin behar dela lehenengo positibo bihurtu. Orduan, bidertzen dagona, pasatzen dugu dena zatitzen. Bat zati berretzaile hori, ezta? A ber N. 0 ez bada. Zer gertatzen da 0 denean, hona etortzen gea. A ber 0 da bat. Orduan, berdin da plusa edo minusa izan. Eta gero den dugu, A ber bat, hori laburtu egiten dugu, ez dugu jartzen A ber bat, jartzen dugu A. Eta A ber minus bat, hori hau bezala da, zer egin behar dugu? Plus bihurtu. Orduan, bidertzen dagona, zatitzen pasatzen dugu, bat zati A. Hori ikusita, goazen lau propietate hauek aztertzea. Gogoratu zaitez, biderketa dagonean eta berrekizunak berdinak direnean, mantentzen da A eta berretzaileak batu egiten dira. N gehi M. Zatiketan, berdina da, baina berretzaileak kendu egin behar dira. Zer gertatzen da, biderketan edo zatiketan, berdina dela, ber N denean, orduan N pasatzen zaiola bakoitzari, berrekizun bakoitzari. A ber N eta B ber N. Nik baldin badut parentesi batean, berreketa baten berreketan, orduan berretzaileak bidertu egiten dira. Orduan, hau da jarraitzen duguna, ariketak egiteko. Ohartxo bat ere bai, ez da berdina minus aurrean izatea edo parentesi barruan izatea. Zergatik? Ze hau da, bi ber 4 eta ateatzen dena minus jarri, eta hau da, minus 2 lau aldiz. Minus 2, bider minus 2, bider minus 2, bider minus 2. Orduan, nik egiten baut hau, 2 bider 2, bider 2, bider 2 da, 2, lau, zortzi, amasei. Orduan da, minus amasei. Eta hau, minus bider minus, bider minus, bider minus da, plus amasei. Ez da berdina. Orduan, erne, minus aurrean edukitzea, edo parentesi barruan izatea. Ez da belako berdina. Eta azkeneko ideia izango litzake. Ni baldin badut A ber N, jakiteko positiboa edo negatiboa den, lehenengo da. Berretzailea bikoitia bada, 2, lau, 6, 8, emaitza beti positiboa da. Hor ez dago dudarik. Berrekizuna, baldin bada positiboa edo negatiboa, hor ja honetezke duda batzuk. Baldin bada berrekizuna bekoa ere positiboa, emaitza ere beti da positiboa, eta berrekizuna negatiboa denean, bekoa, adibidez hau bezala, bi aukera daude. Edo berretzailea bikoitia da, hemen bezala, ordan da positibo. Eta berretzailea bakoitia bada ze gertatzen da, orduan da negatiboa. Orduan negatiboa izateko izan behar du. Berrekizunak negatiboa, bekoa negatiboa, eta gainea berretzailea bakoitia. 3, 5, 7, eta bai. Orduan hasiko gara ariketak egiten, sinperetik komplikatu dela. 2 ber 4, sinpena da ez da, horren egin behar dugu. 2, bider 2, bider 2, bider 2, lau aldiz. 2, lau, zortzi, amasei. Bukatu da, ariketan. Hemen dugu negatibo bat eta beste negatibo bat. Gogoratu zaitez, berretzailea da positibo bihurtu behar duguna. Orduan, hortarako zer egin behar da, hau jarraituko dugu. Pasatuko dugu zatitzen. Behar ze jarri behar da, hau berdina, baina berretzailea positiboarekin, bera eraman dugulako. Horren izango da horrela, minus 2, ber 3. Orduan, goian da bat, eta behan, minus 2, 3 aldiz bidertu behar da, bere buruarekin. Minus 2, bider, minus 2, bider, minus 2. Goian bat, eta behan, egingo dugu lehenengo zenbaki ikusi. 2 bider 2, bider 2, zortzi. Eta galdera da, minus bider, minus bider, minus, minus da, ezta? Zergatik da minus? Delako, berrekizuna negatiboa, eta berretzailea bakoitia. Ikusten, imparia eta. Orduan, emaitza, ateratzen da, minus aurrera jarrita, minus zortziren bat. Urrengoa, minus 2 ber 0. Minus 2 ber 0, honek esaten duen bezala,
Zerbait, berzero da beti bat. Horra jarriko dut hemen, bat. Eta hori, amaituak gelditzen da. Ariketa honetan, biderketa bat dago. Berrekizunak berdinak dira. Orduan, erontako da. Biderketa eta berdina. Berrekizuna. Zer egin behar dugu? Zazpia mantendu. Eta berretzaileak batu. Orduan egin beharko dugu. 8 gehi minus 6. Orduan da, 8 gehi minus 6 da 2. Eta 7 bider 7, bi aldiz egin behar dugulako, da 49. Eta bizango ezake, ariketaren soluzioa laburtuta. Bigarrena, berrekizuna ere berdina dugu. Horra mantentzen dugu berrekizuna zatiketa delako. Eta zer egin behar dira berretzaileekin? Kendu. Horra egin behar dugu. 0 ken minus 2. Horra jarriko dut, lau, eta 0 ke minus 2 da, 0 gehi 2 bezala. Beraz, 2 da, lau bida lau, apasi. Horran erabili dugu propietatea, eta hemen beste hau. Urrengoan, zer dugu biderketa bat, berrekizunak zer dira berdinak mantentzen dugu. Hau ere, hau bezala da. Horran, egin behar duguna da, minus 3, gehi 5. Biderketan berretzaileak batutzen dira. Orduan, 3 erdi, minus 3 gehi 5, zeinua desberdina dute, orduan diferentzia bikoa da. Positiboaren alde, berdin. Hemen, era desberdinak alde egiteko, erabidezakegu propietate hau, edo ja zuzenean jarri 3 biren, bider 3 biren, ezta? Dela, 9 laurden. Eta da, bukatzen dugu ariketa hori bai. Beste 3 ariketa ditugu goren. Zer dago hemen? Zatiketa bat. Eta berrekizunak ere berdinak dira. Orduan, hau jarraituaz, mantentzen dugu berrekizuna minus lau, eta berretzaileak zer egin behar dira zatiketan kendu. Orduan egin behar da, minus lau, ken, minus 2. Orduan da, minus lau, zer bada ken lau, edo minus lau, ken minus 2. Ken minus da plus 2 bezala. Orduan, minus lau gehi 2 da minus 2. Hemen dugu minus bat. Hori, positibo bihurtu behar dugu. Zer egin behar dugu? Jetxi. Jarriko torrela, bat, eta behan, minus lau, bi positiboa jetxi dugulako. Aldatzen dugunean goiti bera, edo beti gora, zeinua aldatu behar zaio berretzaileari. Orain bai egin daitekela. Bat zati, minus lau, bider minus lau. Zenbat da, plus amasi. Zergatik, berretzailea bikoitia edako. Justen duzun bezala. Eta bukatu dugu. Urrengoa, biderketa bat da, baina berrekizunak ez dira berdinak. Zer ditugu berdinak? Berretzaileak, 3 eta 3. Orduan, ezin dugu erabili ez hau eta ez hau. Hau dialako beti zatiketa eta biderketa, baina berrekizun berdinak. Hor hau erabili beharko dugu. Baina hemendik horre erabili beharrean, erabiliko dugu hemendik honera. Ikusten duzun bezala, berretzaileak berdinak dira. Orduan jarri daitezke biak parentesi berdinean. Sartuko ditut. Jartzen horrela, 8 bider 5, eta kanpoan 3 bat. Hau eta hau berdina da. Horran egin dezaken biderketa hau. 8 bider 5, 40. Eta hau berdiru, argi dago ez. 3 0 ditu, 0, 0, 0, eta lau bider lau amasei, bider lau, 74. Beraz, 74 mila. Hemen, zer gertatzen zaigu? Baltzekoa ez da? Ez ditugula berdinak berrekizunak, baina bai berretzaileak. Horran jarraituko dugu, hau sartuko ditugu biak, parentesi berdinean. Lau eta minus 2. Lau, zati, minus 2, behar du bere parentesia, Kusi? Eta goian jarriko dugu, 5 lan. Horrein bai egitekera zatiketa. Lau, zati minus 2, da minus 2. Ber 5. Orduan, minus 2, bider minus 2, bider minus 2, bider minus 2, bider minus 2, da 2, lau, 8, amasi, 32. Horrein, galdera da. Positiboa edo negatiboa? Ba ikusi duzun bezala, negatiboa bali bada, eta hemen bakoitia,
horrelako da. Berrekizuna negatiboa eta berretzailea bakoitzea, negatibo. Horrela, negatiboa da. Ariketa hauek zailagoak dira. Zergatik ez dugulako ez berrekizuna berdina eta ez berretzaile berdina. Horrela, zer egin behar dugu hauetako propietate bat erabiltzeko? Deskonposatu. Orduan, egingo ditugu 8 eta 4 deskonposatu eta lortuko dugu berrekizun berdina. Orduan, hartuko du 8, bikin, 4, bikin, 2, bikin, 1. Beraz, hau da, 2 ber 3, eta hemen 4. 4, bikin, 2, bikin, 1, 2 ber 2. Deskonposatu ondoren ikusi dugu 2 eta 2. Beraz, baditugu berrekizun berdinak. 8 ordez jarriko dut hau. Orduan, parentesian jartzen dut, ber 3, eta barruan, 8 lekuan, 2 ber 3. Bider. Orain hau, parentesian jartzen dut, kanpoan 5, eta barruan, 4 ordez, 2 ber 2. Hau egin ondoren, zen da horrengo pausoa? Erabiliko du propietate hau. Ni baldin badut berretzaile baten berretzailea, bidertu egin baditut. Orduan da, 2, 3 ber 3. Ikusten dezen bezala, eta hemen dugu 2 bider 5. Berretzaileak bidertu egiten direlako. 3 bider 3, 9. 2 bider 5, 10. Zenbat da emaitza? Biderketan, berrekizunak berdinak direnean, berretzaileak egiten dira batu. Horan pausa saltatuko dute. Egin bada, 9 gehi 10, 19. Horan, hau da, honen soluzioa. Beste honekin hasiko gara. 18, 12, 3, 4, dena desberdinak. 18, 12, deskomposatuko ditugu biak. 18, bikin, 9, 3, 3, 1. Beraz da, 2 bider, 3 ber 2. 18 ordez jarriko dut 2 bider, 3 ber 2. Eta kanpoan, ber 3, guzti hori, ber 3. Eta bigarrena, ez dugu deskomposatu, baina izango da, ber 4. Horran, guazen deskomposatzea 12. 12, lehenengo bikin egiten dut, 12, zati 2, 6, zati 2, 3, zati 3, 1. Hau da, 2 ber 2, bider 3. Horran, jarriko hemen, 2 ber 2, bider 3. Deskomposatuta daude. Berdin. Zer egin behar dugu? Proprietate hau erabili. Baina kontuz, hau ere bai, zergatik? Ze batzuri 3 jarri behar diet, baina beste batzuk bidertu egin beharko dut. Horran, hau zer da, 2 ber 3. Hemen zer egin behar dut? Bidertu, 3 bider 2, 6. Horran da, 3 ber 6. Urrengoa. Zein behar da, bidertu. 2 bider 4, 8. Beraz, 2 ber 8. Eta azkena, hau, lau hau, honi jarriko diot, 3 ber 4. Hori lortu ondoren, zer egin behar dut? Ikusi zer hau berdina. Hau eta hau. Ikusten duzu bezala, berrekizun berdina dute, 2 eta 2. Eta gero, 3 eta 3 berdina dute. Horran egingo dudana izango da, lehenengo 2 hauek bidertu, horran 2 ber 3 eta 2 ber 8 nola gelditzen da? Gelditzen da, 2 ber 3 gehi 8. Zergatik, biderketan batu egiten direlako berretzaileak. 3 eta 8. Eta horrein, 3arekin egingo dut berdina. 3. 6 eta 4. Beraz, 6 eta 4 batuko dut. Zer badau? 2 ber, 3 gehi 8, 11. Bider. Zer badau? 6 gehi 4, 10. Hemen biderketa bat dago, hemen ere beste biderketa bat. Baina hau, simpleagoa da, lehenak ditugulako hemen, 2 eta 3. Eta hemen 8 eta 2, zenbaki konposatuak dira. Horran, hau, zuzenagoa da. Lehenak direlako. Bideo honen azken ariketara iritsi gara. Denetan, zailena izan daitekena. Ditugu, berrekizunak desberdinak,
berretzaileak desberdinak, orduan, lehenengo inbarko duguna da, lortu berrekizun berdinak. Eta hortarako zer egiten da? Deskomposatu. 21 deskomposatuko dut. Zati 3, 7, 7ekin 1. Eta 73, 3ekin 21, 3ekin zatituta 7, 7ekin 1. Orduan dugu, batetik 3 bider 7 eta bestetik 3 berbi bider 7. 21 eta 73-ren ordez, jarri behar ditugu orduan 3 bider 7 eta 3 berbi bider 7. Baina hori egin aurretik hemen dugu beste negatibo bat, eta ikusi behar dugu zer egin behar dugun. Kalkulatu ezakegu guzti horren emaitza zein den. Hau positiboa da. Eta hau zer da? Positiboa edo negatiboa? Goazen ikustea. Dugu berrekizun bezala negatiboa, baina berretzailea bikoitia. Beraz, bikoitia denean positiboa da. Orduan, hau bale bada positiboa eta hau bale bada positiboa, zatiketaren emaitza baita dira positiboa. Beraz, ikur hori kendu dezakegu. Positiboa delako emaitza. Orduan, jarriko duguna izango da. 21 ordez 3 bider 7, berramabi, zati, eta esan dugu positiboa dela. Orduan jarriko dugu 3 berbi bider 7, ber 6. Orain egin dezakeguna da, berreketa hau parentesi barruan sartu. Hemen azaltzen den bezala, bidertu dezakegu. Orduan egin dezakegu. Honek du bat bider 12, beraz da 3 ber 12 bider 7 ber 12, parentesi barruan noski, eta gero zati, hemen da berbi, horren egin behar da 2 bider 6, 12, beraz da 3 ber 12 bider, eta hemen 7 ber 6. Hori egin ondoren, zatiketa egiteko eta hobeto ulertzeko nik uste dut egokiena dela jartzea zatiki moduan. Aurrekoa jarriko dugu zenbakitzaile bezala goian, aurrekoa goian da, parentesiak endozak egurain, eta ondorengoa zatitzailea behan. Urreko pausoan dugu 3 ber 12 eta 3 ber 12. Bat bidertzen eta bestea zatitzen. Kentzeko aukera dugu. Baina egingo duguna izango da propietate hau jarretu. Zatitzen dagona, egiten dena da, berrezkizuna mantendu eta bertzaileak kendu. Orduan dugu, ber 12 eta ben ber 12. 3 mantentzen da, eta 12 ken 12, 0. Bider. Eta hemen dugu, 7 mantentzen da, 12 ken 6, 6. Esan dugu, hau kentzeko aukera dagoela, posible zen, kendu, eta horren gelditzen zaigu bakarrik hau. Urreko pauso egiterakoan, 3 ber 0 jarri bat dugu, ez dugu jarri behar 0. Ze bestela, 0 bider zerbait da 0. Eta gu badakigu, 3 ber 0 ez dela 0. Da, bat. Ber 0 da bat, horren. Da bat, bider 7 ber 6. Eta bat bider 7 ber 6 zen bada, 7 ber 6. Eta horrela bukatuko genuke ariketa. Eta honek bukatzen dut, beste bat arte, agur.